Bideo honetan aztertuko dugu zein den eta nola kalkulatu uhin funtzioen denboraren garapena. Hori oso, zehasanik ez oso importantea da eta zehasan edugu honekin, esatu baterako. Demagun, ezagutzen dugula t berdin 0 aldiunean daukagun uhin funtzioa. Eta hori da, hauz, adibidez izan daiteke funtzio gaussiana. Eta kalkulatu nahi dugu nola aldatzen da hau teren funtzioan, oda zein den honek duen terekiko menpekotasuna. Hau da guk daukagun erronka. Izatez, aurreko bideoetan bai ikusi genuela nola aldatzen diren denboraren funtzioan atera genituen funtzio geldikorrak. Hau da, Hamiltondarren autofuntzioen denboraren garapena. Eta hori da buruan eduki behar duguna. Funtzio geldikorrak duen denboraren menpekotasuna jakina dugu, eta horixe dugu beti konstante bat, psi n e per minus i en zati h barra bider t. Hementxe jartzen dut konstante hori, baina gure Hamiltondarren autofuntzio hauek normalizatuak badaude, konstante hori bat daukagu. Eta hori da aukeratuko duguna. Hau da, badakigu hori da kalkulatu genuena, hau da, aztertu genuena, hau da, egoera geldikorrek duten denboraren garapena. Hementxe agertzen den berredu honetan agertzen den autobalioa da autofuntzio honi dagokion autobalioa. Guk hasieran hementxe dugun egoera edozein egoera bat izan daiteke. Eta ez du zertan eta Hamiltondarren autofuntzio bat izan behar. Beraz, nola kalkulatu dezakegu honi dagokion denboraren garapena? Horretarako, lehenengo eta behin ezinbestekoa da kalkulatzea Hamiltondarren autofuntzioak eta autobalioak. Hau da, kalkulatu behar duguna. Eta hau, importantea dugu, ze esan genuenez, edozein egoera bat, Schrödingeren ekuazio betetzen duen edozein egoera bat, egoera geldikorren bitartez adieraz genezakelako. Beraz, egoera geldikor horiek oinarri bat osotzen dute. Eta egoera geldikor horietan duen osagai importantea dugu Hamiltondarren autofuntzioak. Beraz, hementxe agertzen diren autofuntzio horiek osatzen dute oinarri bat. Eta oinarri hori ezinbestekoa dugu ezagutzea. Eta ez bakarrik hori. Gure oinarria guk beti aukeratu dezakegu ortonormala izatea. Hau da, bere norma bat izatea, horrela eraiki dezakegu, eta haien artean perpendikularrak izatea, hau da, haien arteko biderkadura eskalarra 0 izatea. Hau da, guk beti aukeratu dezakegu gure egoera horiek hauxe betetzea. Hau da, Kronekerren delta n eta m berdinak direnean bat dugu eta diferenteak badira 0 dugu. Eta beraz, suposatuko dugu hau ezagutzen dugula. Ezinbestekoa dugu hori ezagutzea. Eta hori da egin behar dugun lehenengo gure sistema daukagunean, hau da, gure energia potentzial kasu bakoitzarako, lehenengo egin behar duguna da Hamiltondarren autofuntzioak eta autobalioak kalkulatzea. Hauek oinarri bat osatzen dutelako. Eta beti aukeratuko dugu daukagun autofuntzio horiek oinarri hori ortonormala izatea. Edozein egoera, hau jakinda, edozein egoera, jar dezakegu, egoera iraunkorra hauen kombinazio lineala bezala.
egoera iraunkor horren kombinazio. Hori beti aukeratu. Hauen kombinazio lineala bezala. Edo bestera batean esan da. Hori beti. Cn, psi n, eber minus i, bati h barra, bidarte. Zer esanik ez, egoera haus ere izango dugun egoera hori, beti jar genezaken horrela. Beraz, hala ere guk ez dugu ezagutzen haus. Guk bakarrik ezagutzen dugu, hori da ematen digutena. Beraz, zer egin dugu? Egingo duguna izango da T0 aldiune horretan, egingo dugu honen garapena. Beraz, kalkulatu behar dugu, zein den daukagun CN koefiziente hauek oinarri honetan daukagun garapena hori aztertzeko. Beraz, orain gure helburua izango da, oinarri honetan hasieran daukagun uin funtzio hori aztertzea. Hau da, gure hasierako ematen diguten hau, beti jar dezakegu, beti garatu dezakegu Hamiltondarren autofuntzio horretan. Kasu honetan, T berdin 0 dugunean, hau da daukagun adierazpena. Claro, gauza da nola egin dezakegu hau, nola kalkulatu dezakegu hementxe agertzen diren koefiziente horiek, nola kalkulatu CN horiek. Bueno, oso erraza dugu benetan. Horretarako, CN horiek kalkulatzeko ondorengoa egingo dugu. Phi, utzi dazue, psi m, utzi dazue, hau zabatzen, egingo dugu psi m, eta psiren arteko biderkabora eskalarra egingo dugu. Psi m da oinarri horretan daukagun osagai bat. Psi m, psiren garapena hau izan da, jarriko dugu honi dagokion garapena. Biderkabora eskalarra lineala izan da, hau aterako dugu hemetik. Mitxa daukagu da, m eta psienen arteko biderkabora eskalarra. Baina hau, gure oinarria ortonormala izate aukeratu dugunez, eta hori da horregatik da importantea, badakigu ematen duen, hau da Kronekerren delta, ez da, delta nm. Hau da, batukaria honetatik bakarrika geratzen zaigu n eta m berdinega bat direnekoak. Beraz, hau dugu cm. Hau da, nola kalkulatu kasuetan cm koefiziente hori oso erraza dugu. Horretarako egin behar dugun gauza bakarra, da honi dagokion autofuntzioa eta hasierako uin funtzioen arteko biderkabora eskalarra, eta hori egiten badugu, zuzenean hortik ateratzen dugu, berari dagokion koefizientea. Hauxe egin behar dugu, ez bakarik m-rekin, baizik eta autofuntzio guztiekin egin behar dugu garapen hori lortzeko, baina psi m-ren adierazpen orokorra izan da, ez da horren gauza zaila izango. Badakigu beraz, nola kalkulatu hementxe daukagun garapen hori. Bale, garapen hori ezagututa, nola ematen dugu hurrengo pausua? Hori oso erraza dugu. Hementxe daukagu, autofuntzio honetan daukagu garatuta gure hasierako infuntzioa. Baina guk badakigu nola aldatzen den denboraren funtzioan hementxe daukagu Hamilton autofuntzio bakoitzak. Beraz, egin behar duguna da, bakoitzari egokitu jarri zein den berak izango duen denboraren garapena, eta era honetan, zuzenean kalkulatuko zein izango den honek duen denboraren garapen. Hau da, denboraren garapena kalkulatzeko, eman beharreko pausu bakarra, da denboraren garapena kalkulatzeko, bakarrik egin behar duguna da, baldin eta batukari hause ezaguna izan da, hau da, hortxe agertzen diren koefiziente horiek ezagutzen baditugu,
bakarrik egokituko dugu, eta jarriko diogu bakoitzari dagokion denboren garapena hori ezagutzen dugulako. Eta hau izango dugu azkenik, hasierako infuntzio horrek izango duen denboraren garapena. Beraz, denboraren garapena kalkulatzeko Hamilton-Darraren autofuntzio horiek ezagutzea ezinbestekoa izango dugu. Horregatik, Hamilton-Darraren autofuntzioek osatzen duten oinarria, horren oinarri importantea eta esanguragarria izango dugu.